Agurterdi senperetik, hemen pilotak, rugbiak eta eskubaloiak arrakasta handia daukate, eta orain kiroltzaleek bilgune berria dute. Kiroldegi estalien ateak ekainaren 9an irekiko dira, hemen ere senperen pozik daude, orain arte 6 astez bakarrik lan egin baitute. Gune berri hau estrenatu behar zutelarik pandemia agertu zen, eta hemen ere ezin lanik egin. Et nous avons enfin, depuis quelques jours, une date au 9 juin qui nous a apporté beaucoup de bonheur. Egun bat izateak zoriona eta sosegua ekarri du, azken detaileak prestatzen dituzte orain. Hastapen batean, hartzen alduten jendearen erdia sartzen alko da. Pour l'instant, sur le Pays Basque, il n'y a pas de lieu qui propose autant d'activités. Donc c'est dans ce sens qu'on se dit que Kinka est unique. Gisa hortako gune bakarra da Lapurdin, hemen 10 bat kirol egiten aldirelako. Espero ginuen data hori ukaitea, eta orduan badakigu orain ekainaren 9an irekiko dugula. Baina ara ere berriz hasi gira pixkanaka lanean, hemen kanpoan. Zeren eta ez dugu irikitzen baina pozik izaiten algira zerbait jakitea. Kurtsoak egiten ditugu, hemen cross-training zelaia tiki bat badugu kanpoan arpidedunekin izaiteko, eta gainean ere ostatu ondoan kurtsoak berriz ere hasi dira neskekin orduan pozik gira. Un vrai lieu de vie pour tous les âges, intergénérationnel, pour passer un bon moment, d'où Kinka. Passer un bon moment, prendre soin de l'autre. Belaunaldi desberdinak elkartzen aldira hemen, momentu goxua pasatzeko. On va proposer des cours complémentaires de bébés nageurs ou de cours de natation. Burua eta gorputza zaintzeko, pandemia garaian bereziki eta bertzela ere, bada horren beharra. Jendeen arteko loturak sustatu nahi dituzte Kinkan. C'est vrai que le sport, peu importe son niveau, fait du bien à la tête, permet d'évacuer nos semaines et nos journées de travail. Hemen baduzu cross-training zelai bat, frontboleko 2 zelai bat dira, futboleko bat, 2 padeleko zelaiak ere. Orduan aspaldi pres gira, dela 7 hilaite etxiak girela, baina pres ginen eta prest izanen gira eta hor izanen gira hori segur da. Hemen kirola bada, zelai handi untan eta besteak ere, muskulazioa egiteko, igeriluku bat bada ere. Orduan denentzat pentsatu dugu, aurrentzat ere bada erremutiki bat polita eta denbora polit bat pasteko. 5 milion euroren inbertsioa egin dute kiroldegi pribatu hau eraikitzeko senperen, orotarat 3.600 metrakarratu, 8 urteko lana, 20 lanpostu, zenbait hilabetez langabezia partzialean egon dira, baina orain gogotsu daude lanean hasteko. Kirolgunearen ateak ekainaren 9an irekiko dira, eta gainean den ostatuak terrazaren erdia irekitzen alko du maiatzaren 19an berean. On était très impatients, surtout lorsqu'on a un bel outil de travail avec beaucoup d'espace, beaucoup de volume. C'était très frustrant de voir ça toujours fermé. Gogo handia dute lanean aritzeko, pixkanaka normaltasunerat itzultzeko, hemen ere 6 astez bakarrik irekiak egon baiziren joan den udazkenean. Eremateko jatekoa prestatu dute zonbait hilabetez, baina frustrazioa sentitu dute ere, gisa hortako tresna berria ezin izan baitute behar den bezala erabili. Nous, on est toujours attachés aux produits locaux, donc ça sera une carte brasserie qui change assez régulièrement. Tokiko ekoizpenekin otruntz orekatuak eskainiko dituzte, hau ere kiroltzaleen bilgunea baita, ongi elikatzea eta ongi mugitzea baita, Kinkaren ideia nagusia.